Pues ondo. Gratu Aia prest. dut, eta sartu musika nahi duzunean. Atera Aurkezpenean esan bezala osteguna da, ostegun goiz honetan ere bueltan ditugu sustatuko lagunak, sustatu.eusen argitaratzen dituzte albistetxo batzuk, hoiek aukeratu eta hementxe saio honetan kontatzen ditugu. Baina irrati bidez entzungai, Twitch bidez ikusgai, eta Luisio Fernandez prest, egunon, Luisio? Egunon, naitze. Zer moduz? Ondo, azteko kontuak entzule eta ikuslei azaltzeko prest. Hori da, bueno, gaurko saiorako ohikoa den gai bat landuko dugu. Bueno, teknologia eta euskera, ez? Eta, Bai, hori da. baina, adimen artifiziala, ez da? Adimen artifiziala. Horrekin hasiko gara. Ze gertatu da oraingo honetan? Chat GPT ezagunak, dela Bai. marka ezagunena esparru honetan, OpenAI izeneko enpresaren produktu bat, Bai. ahotsezko erantzunak ematen hasi dela, Vale. estatu batuetan eta ordainpeko kontuekin. Ados. Baina iritsi zaizkigu bideoak eta konektatuko gara. Vale. Eta ez dugu asko aurreratuko. Eta ikusiko dugu. Vale. Hemen jarriko dut bideo bat, katalanez nola egiten duen. Estatu batuetan nabilen katalan batek edo probatuko zuen. Vale. Ez dugu entzuten. Epa, ez da entzuten? Ez? Ni jarri dezaket, A ber. A ber. Berriro play emango diot, a ber, zurera pasatzen da? Ez, baino... Ez diot eman horretik play, orain emango diot. Vale. A ber. El mode de veu avançat pot ser utilitzat per a diferents funcions, com dictar missatges, fer Vale, una preguntes, cosa, donar ordre. segueix, però com si t'estigués fent molta gràcia el que estem parlant. Clar, imagina't. Aquest nou mode de veu avançat és com un assistent personal. Hau da, entzun duzu? Bai. Katalanez, esan dio, zer da zuk egiten duzuna? Eta hasi da esaten. Ni naiz, ahozko laguntzaile virtual naiz. Gelditu. Esango didazu, baina grazia handia egingo balizu bezala. Eta orduan jarraitu du katalanez, baina, noski baiez. Begira, nik egiten dudana da. Orain arte, adimen artifizialaren inguruan hitz egiten genuenen, diferentzi bat zegoen pertsonarekiko edo gizartearekiko da sentimenduak ez dituztelako transmititzen edo erakusten. Baina orain honetan, telefono dei bat dirudi, Luisio? Bai, eta ez dago prozesatze denpora bat. Hori da, Da berrikuntza bat normala. Eta, hau ikusita, adimen artifizialean aditu dugun euskaldun batek, Beñate de Sumak, egin zuen, konektatuan VPN izeneko teknologia batetik Euskal Herritik estatu batuetan malego bezala, eta kasu honetan elkarrizketa ez dugu ikusiko, baina bai emaitza, bideo hau paketatu duelako, eta eskatu zion, berak dauka teknologia pilulak izeneko telegrameko kanal bat, eta Chat GPT egidazu agur bat bizkaieraz, galdetu zion, eta hauxe da emaitza. Kaixo, teknologia pilulak komunitateko kide maiteak. Hemendik agur kementsu bat bialdu nahi dotzuet guztioi. Eskerrik asko gurekin egoteagaitik eta parte hartzeagaitik. Teknologiaz gozatzeko eta ikasteko bidean beti aurrera egiteko prest. Zuek gabe, kanal honek ez daukazen. Wow. Izugarria da. Hemen, bai antzematen da pixkat gehiago, makina batekin edo teknologi instrumentu batekin ari zarela. Agian, euskarazko ahotsa ez dago katalanezkoa bezain lortua, baina primera zait. Bizkaiera hori, aditz bat sartu du eta gaitik amaiera ere, bizkaierazkoa bada nola bait,
Eta baina baita ere halako entusiasmo emozional bat badago, ez? Hor, Hori da. kementsu bat, Bai. agur, kementsu bat kanalaren jarraitzaileok, ez? Bai. Eta ikusi, Twitchetik ikusi duzue, bola bat dabilela hor, mundu Bai. bola bat, edo lago, laino arteko bola Mhm. urdin bat bezala, eta hori da mugitzen dana ahotsa erantzuten digune. Hori. Uste dut, iritsiko da, ez dakit, nahita egin dute aurpegia eta pertsona ez jartzen. Baina egongo dira olakoak ere, bai. Beste batzuk sortuko dira, nahiago Bai. dutenak, jarri hemen. Beste tresna batuz nik uste saio hauetan ikusi ditugula Bai. pertsonakin eta... Orduan, pertsona aurpegia jarriko dizkigute, eta gero ja zaila izango da pertsona eta txata Ai, ama. txat makina ez zertzea. Beste adibide bat inglesezkoa, Vale. jarriko dut hemen bideo bat, kasu honetan, What are you going to do about it? Absolutely. In connected speech, this sentence often sounds like, "What are you gonna do about it?" The words blend together, making it sound more natural. Give it a try. Well, I want to copy you, but I can't go that fast. Can you say it a little slower for me? Of course. What are you gonna do about it? Now you give it a shot. Orduan da, pertsona bat probatu duena sistema hau, eta hizkuntza ikasteko adibide bezala jarri du, eta primerakoa da. Ahoskera, kasu honetan ahoskera lantzen du, eta bueno, ikusten da bi pertsonak esan behar nuen. Ikusten da, berak ere inglesa ondo dakiela, baina irudikatu dezakegu, ikasten bazabiltza hizkuntza bat, eta euskera ere, bai? Chat GPT delako honek lagunduko dizula, ez, ahoskera hori edo agian da irakasle virtual bat bezala izan leike. Eta, bueno, pues, ahozabalek berriro ere, momentu, ordainpekoa eta estatu batuetan esan dugun bezala, baina zabalduko da, eta nik uste jendeak kontratatuko duela, hau ere, ez da gitu. Seguro baietz, bai. Euro gutxi batzuk gilean, uste dut alako arpidetza dela, eta, bueno. Beste pauso bat. Desastrera. Makinek gu pertsonak ordezkatzera. Bai. Hortan ere sartu genezake beste saio batean, Luistxo. Datorren astean ikusiko duzu, beste saltza bat prestatzen ari gara. Deskubritu dugu beste trasto bat. Bueno, ea zerraten. Ze, ematen dugu, pausoak, aipatzen ari gara, pausoak ematen ari dira, baino, ematen ari diren pausoak ez dira, pixkanaka, ez? Asko azeleratu da, kontu hau. Bai. Hala da. Hortxe gaude. Eta, bueno, gauza praktikoak ere badira, nik ez dut uste honek hizkuntza ikasteko txarto torriko honek. Eta beste gauza praktiko bat esplikatzeagatik, beste albiste bat duguna. Aste honetan, bueno, lehen dikan ere bat zegoen, baina, bueno... Bai, saio honetan hitz egizan dugu. Errekamaran geneukan, eta, bueno, dokumentatu dugu, eta Telegramen nola aktibatu itzulpen automatikoa. Eta mugikorreko Telegram aplikazioan egin daiteke euskarara. Baina web bertsioa ere ordenagailu bidez Telegramera konektatzen gara batzuk, eta hor ez dago euskara. Euskara dago bakarrik mugikorreko bertsioan beta izeneko daukalako, baina nahiko ondo da euskarakoa, baina erakutsiko dugu beste hizkuntza batekin nola funtzionatzen duen, katalanaren adibidea dugu, partekatuko dut berriro. Pantailatxo bat ikustegatik, katalanera egingo dugu, eta hori ikusiko dugu eta esplikatuko dugu irratiz, baina, bueno, azken baten da, a ber, hori da. Bueno, nago ezarpenetara sartu naiz, eta nola euskeraz ere ez dago gaztelaniaz agertze zait, baina aldatuko dut katalanera. Vale.
eta mugikorrean egin beharko genuke euskarara, eta goian agertzen zait aukera bat mostra el boto tradueix. Erakutsi itzuli botoia agertuko zat mugikorrean, eta emango diot, eta, bueno, aktibatu dut itzulpen automatikoa. Orduan, orain, itzuliko naiz nire horrietara, eta teknologia piluretara joango naiz, eta hemen daukat, mezu bat, hain zuzen ere, leheno esan dugu, Beñatere Zumak daukan boletina da, eta klikatzen badut, uste nuen hemen zela, hori da, klikatzen dut, eta parrafoaren gainean, agertzen zait, tradueix, eta ematen badiot, mezu guztia, fan sin parlaban not the book, aquesta vegada... Segundu bat baino gutxiagoan. Segituan, euskaratik, katalanera, kaso honetan, baina aldrebes ziteken, beste edozein nazioarteko mezu, eta, bueno, mezuak artikuluak harkatuta gero, norbaitek esan zigun errusierazko kanal bat Ukrania zein informatzen duena, euskaraz irakurtzen duela horrela interesa daukalako. Eta, gainera, funtzionatzen du, gure itzultzaile automatikoek ez dauzkaten bikoteetan, hau da, Errusiatik euskarara, eta euskaratik errusierara ere bai, uste dugu. Ez dakik uste erabiltzen duten. Ez dute esan. Google Translate izan daiteke, agian bai. Ikonoa edo logoa Google Translateena ematen zuen. Ez? A ver, bueno, Wikipedian agertzen da. Hizkuntza ikono nazioarteko bat bezala bihurtu da. Karaktere txinatar bat eta alfabetiko bat hola biltzen dian, holako biltegi bada, holako zer bada, eta, bueno, nazioarteko zer bada. Agian izan, bueno, Telegram lotzen dute Putinekin eta Rusiarekin, eta agian han badago ere teknologia sistema bat, Yandex, Rusiako erraldoia, Yandex, eta harek ere baduka itzultzaile automatiko nahiko garatu bat, eta agian ura erabiltzen dute, baina, bueno, beste aukera bat. Lehenago esan genuen beste batean, dagoen beste aukera bat, eta hau ere irakurleak seinalatu zigun, baina Eliarekin ere erabili daiteke. Bai, hori da. Hori, desberdina da, hau da, hori da, txertatu bezala egin martzan. Agente bati, bera, lotzen duzu lagun bezala, bidaltzen diozuzuk edozein testu, bueno, Eliaren bikoteetan, errusiera ez dago, baina bai katalana. Katalanezko testua bidaltzen diozu, eta itzuli egiten dizu euskarara. Elia konsultatzeko beste modu bat. Badago aplikazioa mugikorra, badago web-ean, telegramatik ere bai. Baina hau desberdina da, hau da, telegrameko edozein mezu momentu jakin batean zure ezarpenetako hizkuntzara automatikoki itzultzeko sistema. Eta dabil, hola, segundu erdian. Tendu ja dana, Kremlinen ja irakurrita daukate. Ematen dioz itzultek. Fiatu zaitez, hau errusiera zau esaten zuela, igual hortza. Bai, izugarria da. Da gero, pixka kostatzen denean, teknologia, momentu bat emizi gara, dana ja seitun oso azkar jasotzen duguna, ez? Eta pixka tardatzen du, pixka gehiago tardatzen du, 30 segundu emate behar baldin baditu, ja ez zaigu gaurkotua iruditzen. Bai, ala da. Oso gora, eta oain dela ez asko, 30 segundu behar zituen balako teknologiek beraien itzulketa egiteko, edo informazio bat bateko. Gauza, datu bat emango dizut. Albiste hau komentatu bulegoan, publikatuta gero, eta zantzen. Nire lankide bat, guraso dela ikastola batean, eta ikastolan hasi gara honekin, badaude guraso erdaldunak euskaraz ez dakitenak, baina komentatu zaie komunikazioa Telegram kanal baten bidez egiten dute, guraso elkarteak edo ez dakit ikastola osoa den edo klasea, baina zabaldu dute, aholkularitza batekin, zabaldu dute, erabile dezagun Telegram. Eta, orduan, euskarazko mezua gaztelerara itzultzen dizu eta ulertzen dituzu. Ez dauka ikastolak dana bi aldiz bidali beharra, eta laguntza bada
guraso hoientzat, eta, bueno, hizkuntza, erabilpen hizkuntza, komunitatearena euskara Bai. izaten du. Eta, era berean, biltzar fisikoak ite dituzten ere, erabiltzen dute Telegram, baina ahotsez, ez dakit guraso voluntario bat, irakasle voluntario bat, edo, bueno, norbait izendatzen dute, esaten dena ahotsez erretransmititzeko Telegram dei bat balitz bezala. Hau instrukzioekin eta hola zabaldu dute, hau da, jarri itzazu, guraso erdaldun, euskera ezakiten hoiei, esan zaie, joan Telegramekin eta aurikularrak belarrira, eta esaten den adinean, lagun batek esango dizu, bueno, ez da interpretari profesional bat, baina, bueno, pues igual pista batzuk ere baditu aurretik, eta nik esango dizuet, eta gero, bueno, parte hartu nahi dezuenean, bueno, erderaz parte hartu, eta ahotsa norberak esateko, bueno, beste alderako norabidean ez duke funtzionatuko, baina behintzat, maitik edo eskola altxatzen duen bakoitzak dana bi aldiz errepikatu behar ez dezan, bueno, pues seme-alabak euskaldundu nahi dituztenentzat ere, laguntza praktiko bat, eta Telegramen bidez. Batetik itzulpen automatikoa, eta bestea ez da besterik gabe, dei luze bat bezala, norbaitela erretransmititzen. Begira, bueno, esaten duguna, ez? Batzutan beldurra edo sortzen den zerbait, ez? Zerbait beregan, edo irabazi behar gaituela, ez? Teknologiak, baino laguntzaile bat. Bai, ni Ondo erabilita, dana. itzulpen automatika euskararentzako ez da gaizki irten, ondo dabil, eta adimen artifiziala ikusiko dugu, bueno, mismo puntu batekin ikusi ezagun horrekoz. Luistxo, hemen txamaituko dugu gorko saioa? Bai, eta datorren aste arte, eta berriro adimen artifiziala da beste saltza batzuk, eta gainera zu agertuko zara. Ai, ama! Bueno, zurekin baldin baukagu txanda. Bai. Printzipioz, bai. Bueno, ez dugu gehiago. Wow. Vale. Spoilerrik, Asko sufritu ordura arte. Harin izango da. Ez dugu inor zaurituko. Sondo, Luistxo. Bueno, horren esperoan geratzen gara, hurrengo ostegunera arte. Agur, lagunok. Aio!